iritsi zaigu udazkena, eta azken urteetan ohitura den bezala, urriko bigarren igandean Euskal Jaia, Euskaldunon Jaia, gure jaia ospatzera goaz honetan. Aurtengo Euskal Jaia berez izango da arrazoi ezberdinengatik. Aurtengo Euskal Jaiak 5. urteurrena du. 5 urte igaro dira honetarrok gure naziotasuna harro aldarrikatzen dugula. Eguna ospatzeko gure arbasoen arropen inguruan jarri nahi dugu harreta. Hor dela eta, antzinako harreta landu eta sakonduko dugu. Bestetik, Espainiar gobernuak Espainiar bandera jartzera derrigortuko gaitu. Eta agindu hori erantzunez, herritar guztiei dei egiten diegu euren balkoian ikurrina jartzera eta geure ikurrina aldarrikatzera. Antolatu den ekitaldiak aurrera eramateko, beharrezko izango dugu herritar guztion parte hartzea eta ekarpena. Horretarako, egun euskaldun giro jator eta etxeginan igarotzeaz gain, antolakuntzak lan ezberdinetarako jarriko duten, zenetan izen ematera animatzea zaituztegu. Amaitzeko, denek gonbita luzatzen diegu azokarako bakoitzak etxetik bera zorra ekar dezan eta eguna baserritar eskaintzetak goza dezagun.